eta protagonistak berak zer du esateko. Ia hamar urte pasau dia gure lehengo diskotatikan, eta esate bateko guaz eginean ian beste movida bat zauan, kantautoren movida, eta gu akoratzen daiz Robi, eta Koska, eta jende horrekin hasi ginean euskaraz kantatzen, baina naturalez, oza, naturalidadea ondiakin, ba, roka egiten eta euskaraz kantatzen, eta pizkat hasi ginean izaten, pizkat, ba, ez da, solitario batzuk hortan, ez? Orduan akoratzen ez gara hartan, ba, esaten zen, ba, gure arteko problema ziala, edo beste gauza, ez? Eta guk ezagetan denun, etxet, guetzako, ja, agortua zabala proiektu aurra, ez gendun ikusten gure burua oso fresko, ja, gauza berrik egiteko, eta ez da dispuesto ere ez gozen segitzeko, jarretzeko, jarretzeagatik, ez? Guk ere gure agurra eskenina izan diogu Itoitzi, eta Lautelatu izeneko aspaldiko kantu goxo honen bitartez egingo dugu. Lautelatu gainian, ilargia erdian, eta zu goruz behira. Zurekeia eskuetan, kutsara batekin putz, eran atorriko da, eta berrez izango gara. Zoriontzu, edo zen erriko gaixetan. Guri, lehengo aldiz, atean noan ian oso gazte, eta lehengo diskoan sartuken du nian, kontuatu ginean, aurra zala, zoze berezia, etxete zango bomba bat, baina zoze berezia, eta orduan gure orduko pentsamentutan esaten genuen, joa, kanta horrekin pizkat desbiatzen geha, ez gure ze arroio progresibo, sinfoniko, musikero, eta ez dakiz sartu, ez deus sartuko, ez dakiz, eta azkenean sartu genuen, baina pizkat ez lagatzeko da letraik gabe, pizkat rebeldia horrekin, ez.